bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke,
eskolen frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera, agera bihurtu da, lehen zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ezan legoke euskara litzean, bere garaian inoz siniztu ezean, atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaian badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku, kirolari eta kazetari, ingeniari, youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari gazte, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri
106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estaban contentudas, sobre quién y continuó, se lo vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! De horror se retira, por lista enviártela, enemigos barruan, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Azken irratsaioa guk disfrutatzeko, kurtsoko gaz politak ondo oroitzeko la ondo oroitzeko. Azkenengo kurtsoa denok elkarrekin, bromak dantzak pareak tagorrotxarekin tagorrotxarekin. DBH-ra goaz oso pozik, mundiala ere bai datorkigu hortik datorkigu hortik. LH osoan irakasle onak, denen artean dazkau oso onak bromak oso onak bromak. Kaixo egunon, hemen gaituzue astero bezala Iskira Miskira irratsaioan. Gaurkoan, 6. mailako D-taldekoa gara. Ariane, Ane, Noa, Erik, Igotz, Julen, Mikel, Maili, Arri eta aurkezle lanetan Irati Manterola eta Neuani. Irratsaioa prestatzen gelako guztiok hartu du parte eta gustora aritu gara. Ez alda horrela, Irati? Bai, Ani, eta oraingoan gainera irratsaio hau oso berezia da guretzat. Bai horixe, lehen hezkuntzan egiten dugun azkenekoa. Nik esango nuke azken urte hauetan oso ondo pasa dugula prestaketa lanetan. Eta eguna iristerakoan beti urduritasun puntua sentitu izan dugula. Ni bai behintzat, zuk esani? Bai, baina beharrezkoa den urduritasuna ez da, Irati? Hori da, Ani. Ondo entzaiatuta dugunez, ondo aterako zaigula pentsatzen dugu urduri egon arren. Ea balaxe den. Beti bezala euraldiaren berri, txiste batzuk, futboleko munduko txapelketa, urtebetetzeak, lehiaketa eta barrik gongo dira. Eta azkenengo irratsaioa denez, taldeko ikasle guztion ezaugarri bat eta irakaslentzat agur bat ere prestatu dugu. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Ni euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean zurriz. Lurrera erortzean salto, taudeietara joango nintzateke berriz. Euritan tabanitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz.
Ani, azgaitezen gaurko eguraldiaren berri ematen. Bai, Irati, hemen daukagu hortarako noa prest, ea zer esaten digun. Nik ez nukeen nahi aterkirik erabili. Kaixo, egunon guztioi. Gaur uda gira murgilduta jarraituko dugu. Kostaldean pixka bat jetxiko da temperatura, baina hegoaldean igo egingo da. Giro eguzkitsua izango da, behe hodei batzuekin kostaldean goiz-goiz eta arratsaldean behe hodei batzuekin barnealdean. Zaparrada trumoitsuak botatzea probabilitate txikia da. Kostaldean mendebaldeko haizea ibiliko da eta barnealdean iparraldekoa. Aprobetxa ezazue eguna eta Irati, ez duzu aterkia erabilik beharko izan. Bueno, agian sombria bezala nahi baduzu. Jaio zinen egunetik jakin zenuen, hemen leku honetan zaudela. Ausarte izan zara beti dani, behin hautsi zintuenak indartzu egin zintuen. Indartzu, daidaiko udalean legoazen, daidaiko udalean legoazen. Zato zure nahiarik arraitzera, borondatea dago lekuan, bidea dago. Zu horren jabea zara, inork ezin duken du izerdia eta odola zure historioa idazteko. Horrela ireki zenuen bidea, gloria lortzea zaude, pauso bakarrera. Daidaiko udalean legoazen, daidaiko udalean legoazen. Zato zure nahiari jarraitzera, non dagoen borondate bat, badago modu bat. Jarraitzeko zer iruditzen zaizu Igotzek eta Mikelek txiste pare bat eta olerki bana kontatzen badizkigute, Neri ondo, Ani, umore pixka bat jartzea beti ona izaten da. Bai, eta Josean Ormazabalek, entzun ondo, Josean Ormazabalek idatzitako bi olerki politere irakurriko dizkigute. Orduan, aurrera Igotz eta Mikel. Kimikako txiste bat kontatu nuen behin, baina esen erreakziorik izan. Zergaitik hautsi zen ordenagailuak bere bikotearekin, ez zutelako konexiorik sentitzen. Nola esaten da txinatarrez emaztea ondartzan dago? Kontxi kontxan. Nor da txinako atletarik askarrena? Txiung! Ametzak, olerkia. Maindire zuri artean, eskutatzen dira nire ametsak. Berdinak direla zuriak eta beltzak. Nazio pobrei laguntzen dietela nazio aberatsak. Dirua baino gehiago balio dutela bizitzak. Isildu direla betirako bomba eta fusil hotzak. Baina jakitzen naizenean pena hartzen du nire bihotzak, maindire zuri artean eskutatzen direlako nire ametzak. Josean Ormazabal. Esango dizut behin entzun nuena. Asko daukana baina beratxagoa dela, gutxi behar duena. Esango dizut behin entzun ez nuena. Gutxi daukana baina behartxoago dena, asko behar duena. Josean Ormazabal. Jaio zinen egunetik jakin zenuen, hemen leku honetan zaudela. Ausarte izan zara beti dani, behin hautsi zintuenak indartzu egin zintuen. Indartzu, daidaiko udalean legoazen, daidaiko udalean legoazen. Zato zure nahiarik arraitzera, borondatea dago lekuan, bidea dago. Zu horren jabea zara, inork ezin duken du izerdia eta odola zure historioa idazteko.
beti jarraitzera, non dagoen borondate bat, badago modu bat. Ezaguna egin alzaizua bestia hau? Neri baiani, munduko futbol txapelketaren partiduen informazioa edo partidak ikusi horretik entzuten dena da. Baina oraingoan euskaraz irati, hortarako gelan daukagu artista bat, eta bestia euskaraz jartzea lortu du. Hala da bai, hori gure amets izan da, gure gelako amets izan da, trebea da benetan. Ederra izango litzateke Euskal Herria izatea beste herrien aurka jokatzen duen selekzioa izatea, ezta? Egunen batean lortuko dugu ani. Joan den astean 6 gelakoek hasitako informazioari jarraipena emateko guk orain arte jokatu diren partiden emaitzak aipatuko ditu. Bai, hemen ditugu Erik eta Julen jokatzen ari den munduko futbol txapelketaren zenbait berri emateko prest. Aurrera bikote. Kaixo, egunon. Oraindik zoritxarrez ezin dugu Euskal Herriko selekzioari buruzko informazioa eman. Egia esan, ona izango litzateke gainera euskal jokalari bikainak ditugu. Bai horixe. Gu orain arte jokatu diren partiduen emaitzak emango ditugu. Ez zaizu iruditzen honi esker herrialde askoren berri izaten dugula? Nik egia esan non dauden eta zein bandera duten honi esker ikasten dut. Nik ere, has gaitezen. Mexiko, Sudafrika, 2-0. Korea del Sur, Txekia, 2-1. Kanada, Bosnia, Herzegovina, 1-1. Estatu Batuak, Paraguai, 4-1. Katar, Suiza, 1-1. Brasil, Marruekos, 1-1. Haiti, Eskozia, 0-1. Australia, Turkia, 2-0. Alemania, Kurazao, 7-1. Herberea, Japon, 2-2. Costa de Marfil, Ecuador, 1-0. Suezia, Túnez, 5-1. Jakin esan zue ere finala ordenak uztailaren 9tik uztailaren 11 izango direla. Finalerdiak uztailaren 14 eta 15. Hirugarren postuaren partida uztailaren 18 izango da. Eta finala uztailaren 19. Borrokan, txiaren kontra korrikak dordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikatzen arroka. Ta zenbat gau, egon garen, zeru ardi, galdetzen jakin gabe, erantzuniko teten. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin. Gonkoratu daiki duguna, gure maitasunarekin. Ta muga hortzen gainetik, urrento dantzazurekin. Ospatu dezagun maitia, berriz gaudela elgarrekin. Futbolalde batera utzita, hemen dauzkagu Mai eta Julen beste zerbaiti buruz hitz egiteko prest. Aurrera bikote! Gure azken elkartuztea denez, lehen da bizi gelako guztien ezaugarri berezgarri bana jartzea pentsatu dugu. Batzutan ez da erreza izaten bat bakarra aukeratzea, baina denon artean saiatu gara eta hau atera zaigu. Hasiko algara? Ani, suflaria. Ane, nortasun handikoa. Noa, Picasso txikia. Usue, baserritar langilea. Erik, estilosua. Alaine, alaia. Telmo Díaz, futbolaria. Adaie, tertuliari bikaina. Manes, graziosua. Igotz, pelotaria. Julen, todoterrenoa. Telmo Garzia, esplosiboa. Mikel, realzalea. Maili, multikiloraria. Irati Gutierrez, dizenatzailea. Irati Manterola, simpatika. Ariane, abeslaria. Martin, voleibolaria. Arri, gimnasta. Amaia, idazlea. Eta Metz, kreatiboa. Beste gauza esan nahi dizkizut denbora gutxian. Azkeneko urtetan niretzat gorde ditudana. Iuntasunean zu izan zinen nire egun sentiak. Aireratzeko behar nuen aize bolada. Heldu da garaian eskertzeko eman didazun guztia.
Irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako nire ondoa. Nagusiegi sentitzen naizenean agertzen zara, gogoratzeko non dagoen izan ginen umea. Orain arte bidea batera egin dugun bezala. Ariane, zer kontatu nahi diguzu, Izan ditugun irakaslei agurtxo bat prestatu diegu. Bai, elkarrekin bizitzako momentua zoroituz. LH bat eta bi, Elena. Zurekin asko ikasi dugu eta bizipen polita asko gordetzen ditugu. Arbel digitalean beledarekin idatzi zenueneko adibidez. Nola ahaztu, eta lehen gizakien antzerkia ere egin genuen. Urki, urki, aitzulotan jatorra, urki, urki, eiztari bizkorra. LH3 eta LH4. Ainhoa, oraingo ikasleak aguantatzeko pasientziak erabiltzen dituzu gurekin bezala? Zumaiarak celebra garela, baina azpeitiarrei urak toaia errabatzen diela. Eta zure zurpuntina ere asko goratzen dugu. Idurre, zurekin zatiketak ikasi genituen, eta zure pegatxia esateko forma, ama izateko joan zinenean, pena handia hartu genuen. Peio, perretxikoak kantu kantari klaseak ze ondo pasatzen genuen, gitarrarekin asko osatzen genuen, eta gure bizitza laitzen zenuen. Irama, Peio eta gero Irama duki genuen, biderketak ikasten zelan, baina dena errazten zenuen, eta zientzitan ekosistemak ikasi genituen. LH5 eta LH6, Ana Iraola. Ai, gure karpetako fitxak, ez zaizkigu gustatzen, baina zurekin oso divertigarriak dira. Zuku, Onintza, Pepe, naiz eta Bartzelonako entrenadore izan, Madrileko batetaz maitemindu zaitezke, Pepetaz, Onintzaren ustez. Aneli, naiz eta orain bajan egon, zurekin gauza asko ikasi ditugu, errokarratuak, berreketak, eta ai Martin, gogoratzen zera nola deitu zenion problema batean joan, hainbeste zeuden parrez kanporatera behar izan zenuela. Aneli joan zenean, ordezko pare bat eta gero, zu etorri zinen, eta ikasi dugu partidu baten emaitzak ez duela asteburu osoa baldintzatzen. Gainera gauzak lasai hartzen ere ikasi dugu. Soinketa, Javi, oso irakasle ona zinen, jolasten patata erabili behar genuen. Nagore, zure arnasketek asko lasaitzen gintuen. Gaizka, kirol berri asko ikasi ditugu, eta konturatu gara denetan ona zarela. Inglesa, Josune, tell me where's your birthday, kanta polita asko ikasten genituen zurekin, eta inglesa ere bai. Pili, inglesez aparte latinere erakutsi diguzu, zure txistuarekin denok arretaz jartzen gara, eta mesedez, bokabularian sartu ditz gutxiago. Musika, Anaelia, ze ondo pasatzen genuen zurekin, asko gustatzen zitzaigun inauteritako dantzak ikastea. Josune, Anadeliaren ordezkoa zara, baina berako esala gauza asko erakutsi dizkiguzu instrumentuei buruz. Laguntzaia, Maribel, denin lagundu diguzu gauzak ulertzen, eta zeu zer gaizki ateratzakoan berriz saiatzeko animatzen gaituzu. Urte askotarako zoriona, belarritik tiratzean zorionak damuzu zuretzako. Zoriona, belarritik tiratzean zorionak damuzu zuretzako. Berriro ere iritsi zera, betetzera, aita amata segideak zorion zuzera, gozak txoratzen gatoz gure gaur zure etxera, aitasun loreak zuretzako ekartzera. Urtebetetzeak aipatzeko txanda iritsi zaigu, eta Noak eta Maik emango digute honen berri. Kaixo, oraingo honetan, ekainaren 16tik abuztuaren 21 arte urteak betetzen dituzten ikasleen izenak esango ditugu. Asko dira eta hilabeteka esango ditugu. Ekainaren 16tik 30. Hirugarren mailan Jose Alejandro Rodon.
Laugarren maila Igor Duran. Manes Castro. Ibet Aizpurua. Ekain Cabeza. Alicia Odriozola. Eki eta Enaitz Rubio. Bosgarren maila Nora Alkorta. Oliver González. Enaitz Urrozola. Eta 6. maila Jule Gallego eta Uxue Soraluze. Uztaiak 3 Maren Jimenez. June Arizaga. Ume Jaed. Xare Escudero. Nare Huertos. Telmo Izpisua. Adrián Sánchez. 4. mailan Isei Zalegi. Garazi Aizpurua. Ilargi Lantaribar. Sara Martija. 5. mailan Libe Gaintza. Ekia Mendez. Jakes Gurrutxaga. Mia Torres. Izaro Valero. Ander Agirrezabalaga. Carlota Alonso. Inar Telleria. 6. mailan Eki Balerdi. Malak Ben Josef. Ekain Fernández de Arrobide. Jone Larrañaga. Ulei Suárez. Julen Unanue. Fatu Seie. Julen Garate. Eta Irati Manterola. Abuztuan 3. maila Libe Merino. Raya Salek. Enaiz Sarobete. Luka García. Alex Artetxe. Maggi Odriozola. 4. maila Aritz Azkue. Male Macías. Iratia Torrasagasti. Markel Unanue. Lea Macías. Iseia eta Iraia Fernández de Gobeo. 5. maila Alejandro Gutiérrez. Guadalupe Burbano. Malen Isma. June Tena. 6. maila Nur Saet. Intza Ibar. Aitzol Egialde. Eta Arribita. Zorionak guztioi! Lehiaketaren txanda iritsi zaigu, eta hemen daude Erik eta Mikel galdera egiteko prest. Galdera 3 eta 4. mailakoentzat nor da irakurri dugun bi olerkiren egilea? Berriro diot, nor da irakurri ditugun bi olerkien egilea? Galdera 5 eta 6. mailakoentzat. Nork itzuli do munduko futbol txapelketako kanta? Berriro diot. Nork itzuli do munduko futbol txapelketako kanta? Erantzunak txukun idatzi eta LH6 gelara ekarri ezazue. Naiz eta azken irratsaioa izan zozketa egingo dugu eta irabazlei abisatuko zaizue. Eta orain aurreko asteko irabazlea zeintzu diren esango ditugu. 3. eta 4. mailakoentzat artean LH 4D-ko Ibet Aizpurua. Eta 5 eta 6. mailakoen artean 6B-ko Goizargi Izagirre izan da. Zorianak bioi. Honekin saioaren amaierara heldu gara. Hau izan da 6D gelako neska mutiek iskira miskirarako prestatu dugun irratsaioa. Mila esker zuen arretagatik. Uda ona pasa eta betir arte! Essa tocar, tu vais se lembrar de que eu era bosta e tu não queria me pegar. Imagina, e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Hoje a vida mudou e hoje eu não quero mais pegar você. Sabe por quê? Porque é sua mãe. Eu vou pegar e laraiaraia. Só eu vou pegar
Irara, yara, yara, ya sweat. Obrigado. Ilarararara. Just obrigado. Ilarararara. FM 106.9 sintonian